Eguraldi txarra, kaskarra benetan, egon arren gorde juntu emakume taldea prez. Bat jarri martxan. Hoi minutuko saia izango dute, eta hor dituzue abiat. Amabikotea, 8 kiloko zama. Behin data jarrita aurrera egitea pentsatu dute neskak eta ikustazue. Bigarren plazaren bila. Arara, hirugarren plazaren bila, hor dato, zamabiko da. Hortzi dut biloko harria, aintzaren azaletik ekarretakoa. Abitu dira. Segundu baino ez. Amasei plaza pasatxo. Bikain Iratxe Lopetegi, Maixaran Berri, Jone Reole, Idoia Ormanzabal, Andone Antia, Aider Bergaretxe, Ane Aierbe, Junkal Hernandez, Ane Berasategi, Nagore Maiza, Arrate Garin eta Ikerne Maiza, txarrokin batera, zuentzako txalauek. Bikain. Eta ondorengo protagonista Soto Ormaiztiarra dugu.